Zarauzko udalak galdeketa egiten ari da herrian. Udal merkatuan hainbat postu hutsik daude eta jendea animatzea nahi dute. Horretarako bizilagunei zer motatako postuak jarriko lituzketen galdetzen ari zaie, eskaintza ere bide batez handiagoa izan dadin. Proposamenak udaleko bulegoetara bidali daitezke. Lora denda bat, prestatuta eramateko janaria. Turismoa bultzatzeko denda bat, eta zuk zein denda zabalduko zenuke Zarauzko merkatu honetan. Faltan botatze dugu bakailua. Leheno basan hastien behin etortze zana lezotikan, eta jende asko erakartze zuen bakailu eosteko azoka etortzia. Baina hain gertatzea bakailu ez daula, eta jendia ez dala bakailu mila nola estan etortzen bestela ere gutxi jo sartzela plaza. Janariak eta daude eta igual prestatutako janaria edo horrela agian. Gustatuko litzaizuke, kuskusiatuko zenuke denda horretan bentsat. Bai, adibidez Ollasko herriak edo ez dakit, horrela zerbait. Hau oso handia dan bezala, hor jarri eskio eta sarreran eta zeatu eskio, loreen puestoak, nahi dut zait, funtzionatuko lukela. Iriki indielenen, bai pizzerien, bai fruterien, bai euskal produktokan. Niko beste leku batzutan ikusita katola merkatutan erropak eta loko gauzak, baina ez dakit, hemen beti gatzen da, bat o bi puesto beti gatzen dira txintxilikan. Hautzondegia hemen plazan amak enkarguak egiten edian bitartia. Ez da ideia txarra, Eta gian Zarautz, Zarautzekin edo inguru Euskal Herriokin zer ikusia dazkan produktuak, ez dakit, souvenir antzeko, ez dakit. Beno, igual akaso janari prestatua, balaike gaur egun nahiko modan da hori. Sarta izan berda, Osarta, baina berezia probatu bai. Hemen pasta, teontzian pasta freskoa eukizuen gazte batzuk. Ondo funtzionatzen zuen. Prentsa edo liburu denda bat, adibidez, egunero jendea periodikoak erosteko eta horrelako gauzak. Horrek akaso jende desente mugituko luke, ez da? Porque periodikoak egunero erosten dira, adibidez, okindegiak eta saltze dute, baina, bat eukita, revistak eta salduz, agian jende gehiago mugituko gozuten. Zoze desberdine beharko luke. Hemen merkatun ez dakon beste zoze gauze. Bai, aurratu, porque jende asko lanetik jotetzen eta ez da kategorik eta orduan jara prestatutakoa ondo da. Horrela, jende desente gerturatu daiteke ere. Itxera manda berotuta jar. Eta hola, denbora gutxi jo. Postikoa da proatzia hemen. Ezaztu, otsaiaren 18 arte bidali ditzakezuela zuen proposamenak. Animo, Zarautzetik, Naiara Gago, Euskal Herria, zuzenean.